Bai, arratsaldeon ongi etorri pelotari eta patrozinale guztiei. Alkate jauna, eskerrik asko tortzeatik eta gainantzekoei ere bai. Eta goain pasako izuet, Angel Mari Peñagarikano bertso batek egin hasiko da eta aurkezpena berak esango du dena. Horra 60 pelotari hemen, ene hau da gazte pila, ta ederrena danak dijoaz, txapela beltzaren bila, ta publikoak albada bulla, ez bedi izan isila, utxik dagoen sabelarentzat, gozagarri da opila. Larun batetan gure ogia, pelota izan dadila. Larun batetan gure ogia, pelota izan dadila. Eskerrik asko txalogatik eta eskerrik asko etorri zeraten guztioi. 11. Ogi berri torneoa. 11. Eta jakina Miguel Soroaren oroimenez. Ogi berri torneoa letra hundietan hori danez, lehenengo, Alex, ogi berri izenean, izpare bat, eskatuko nizkikek. Horre ba, abert. Zein hortik? Bueno, arratsalde honet etortzeagatiken, danoi, eta gure altiken beste urte bat gehiago hau aurre ateatzen, eta suerte danoi, eta bertxapelketa on bat ikusten geak, eta danoi, suerte hobena. Urte batzuk dauzkagunok ezagutuko genuen Miguel Soroa pelotaria handia ezagutuko genuen, bere semeare bai, pelotan ezagutuko genuen. Ala hola, baina behintzat pelota zale handiaren semea eta behare pelotaria eta bere aitaren oroimenez denez txapelketa hau, izba besteraz. Bueno, ze esango ba. Familiaren aldetiken eskerrona besteik ez daukeula, Anizeto Lazkano eta bere organizatzaile talde osoaren zako, eskerrona besteik ez daukeula, udaletxea, ogi berri eta beste laguntzaileen zako, eta 11. era iritsi gehala. Ni goatzen naiz, aurreneko urtetan, bai Altuna, bai Artola, aurreneko urtean Artola izan zan txapeldun, Xabi Tolosakin, eta hoain besteok dauzkau, bide berdinen dabiltzanak, así que animo mutilek. Beraz, hemen badago Artolaren bat, hemen badago Altunaren bat, hemen badago Xabi Tolosaren bat, zergatik ez. Eta, hemen babesleak ere esatea komenigarri danoski, danak esango ditut, ez dakit danak etorri diran, Arriaran ez dakit hemen dan inortorri dan. Ez, dut aholkularitza, hemen dago, Ariz Navarreta jauna hemen dago, Unai ere ikusi dut. Unai arte gura pelotaria zan, Ariz Navarretak zer dion. Unai harrita hortik angelitu bat, eta ni pentsatzen zuek igual gua ez autuko zolare bai. Pelota mundu nibilealako. Gutut bezala, azkenian gaur egun babes askoten da batez ere futbolan alde eta olako gozetan, eta ikusten egatxe herrin aldeko oztopo gerotak egoten nahi diala baita ere, eta ez genuke nahi pelotan kontrako oztopok egoteare bai, bizka gure babesa hortik handi jo, ez? Azkenean pelota txiki-txikitatik ikustea kantera badaula, batez ere inguru guzti honetan, eta hoi da babestu nahi deuna, eta ben esan duen bezala Antxonek, urrungo irabazlek eta haber hemen dauden. Eta zergatik ez, esan deuleno. Peru eraikuntzak, pelotariare badu noski, Peru eraikuntzak semea badu pelotaria, bi alabere bai, ez dakit pelotari zaudeten, baina Laida eta Magi hemen zaudete,
Peruren izenean, edo aitaren izenean, edo zuek ere hitz bat edo beste esan bariko duzu ba? Bi emakume etorri eta inok ez hitz egitea, galantera itzake. Bueno, eskerrik asko etortzagatik eta animo denoi txapelketa honetan. Eta ea etorkizuneko pelotarik hemen dauden. Hau ez dago zalantzik, etorkizuna, hemen baino bea, nun. Bueno, penu ere kontzan, alegi karrozeria, ez dakit hemen daun inor, alegi karrozeria, balin badau, ez da orduan. Amezketako sagastume, beste laguntzailea babeslea, ez dago hemen. Bueno, garaje Tolosa garajea hemen emo da norbait noski, ez dago, ikusko zenuten ze kamista politak dauzkatzuen, garaje Tolosak egina dira danak, beraz hemendik, gure eskerrik beroenak. Tolosako udaletik, ordezkari nagusia, handu etorri da, handu bere kirolaria handia izanik, noski beak ere zerbait izango du. Jakingo duzu, noski alkate dela, eta oso kirolaria dela ere bai, ezta? Beak esango duzu, ze kirolari, ze mototako dan? Arratsalde on denoi. Bueno, hoi beste bateako utziko dugu. Nik hasteko poza adierazen nahi dut, horrelako pelotari pile hemen bilduta, ikasle horiak ere bertan egon da poza biderkatzen da, eta batez ere eskerrak eman, hau posible egiten dezuen guztioi, eta batez ere, anixetoi eta behai laguntzen ibiltzen dian nahi. Azken finean pelota sustatzeko nik ez dut ezinbesteko lana dela horrelako txapelketak antolatzea, eta, esan bezala, ez da edozein txapelketa, ikusita hemen, ze lehia egongo dan, eta nik aurreko urteko partidu batzuta jun izan, eta esan maila bikaina eman zenuten guztik, eta horten ere hala izatea espero dut. Denok bakoitza bere maila eman dezala, eta gutxienez gauzak ondo egin. Gero irabaziko du, bakizu kirolean gauzak ondo egin da ere batzutan ez dala irabazten, bazuen euskeu hoi da, ondo entrenatu eta alik eta hobetuen lehiatzea, zorte hon eta txapelketa bikaina izan da dira. Bueno, da honen bestez, oain izen danak esatea minutu batzu beharko dira, baina ondo legoke esatea zein diran juvenilak promesak eta elitea. Juvenilak Etxaniz Figueroa, Perurena Artetxe, Madina Teletxea, Arregi Castro, Paraguaio Segurola, Aldaz Elola, Salaberria, Landa Okinena, Oses Etxeberria, da Otaegi López. Oie dira juvenilak. Txalo handi bat juvenil horietanok. Promesak, Zestauta Albeniz, Ibarluzea eta Ander Garmendia asko baita, Murua eta Leonet, Sarasibarda Erle, Ira eta Iker Garzia, Aranberri, Balerdi, Nazabal Santesteban, Izagirre, Elorz, Egurola Beloki, da Paulaza eta Endika Galartza. Txalo handi bat gure promesei. Eta elitekoak, Unai Amiano eta Beñat Sotil, Unai Amiano munduko txapeldun, hain zuzen ere, Eina Ulizeaga eta Beñat Garmendia, Fernandez da Landa, Igoa eta Antxon Apestegia, Julen Alberdi eta Bernaola, Irribarria eta Loza, munduko txapeldunak hauek ere, behondeiela, Rekalde eta Oliden, Oian Etxeberria eta Azpiroz, Iker Egiguren da Iriasustabarrena, Beñat Apestegia, Beñat Apestetxea eta Apestegia. Txalo handi bat, hauei ere. Eta Apestegia hau ere munduko txapeldun, ez desan eta barkatu. Beraz, aurkezpena guk honemestez uziko dugu, aurkezpen ofiziala, norbaitek zerbait erantzi nahi balioke, hemen dauka mikroa, kamarak ere hemen grabatzeko, eta nahi duzuena, inok zerbait esan nahi duzue, zuek ezer esan gabe utzi duzue, zerbait aztuta, ez? Orduan anixito antolatzaile nagusiai emango diot, eta hau bai eskatuko dut,
urtero hainbeste lan egiten duen Anixitori ere txalo handi bat, mesedez. Zerrik asko. Ez, bakarra zan nahi dizuet, ebi hasi baino leno, kanpo atera eta argazki bat ingo deula, beti urteroko egiten deun lekuan. Beraz, hemengo bukatutzat emango deu, eta mese esatea, eta zeitun argazki bat ingo deu. Eta beste gauz bat, finaleko fetxa dago gaizki jarrita. Finaleko fetxa. Eta da, urtarrilan, urtarrilan lauean. Ez, urtarrilaren lauean, 2008ko urtarrilaren lauean izango da finala. Eta YouTubek emango ditu Burruntzi elkarte ingurugiro elkarteak emango ditu diferidoan YouTubeetik noski partiduak.